Gernika Lumon, koronavirusaren gaitzaren ondorioz, auzolanean herritarrak elkar laguntzeko sarea sortu da. Zaintza sarea. Plataforma honek egiten duen lana azaldu digu. Koronavirusak agertu zanetik, behar izan desberdina bebai agertu indira, sortu indira. Orduen guna duguna da behar izan hoiei aurre egin. Gernikako zaintza sarean antzen momentuen 60 bolondresak gara, elkarrekin ez gara ezagutzen, batzuk bai baina beste batzuk ez, jaioterri diferentetakuek, izakera eta pentsakera bebai ezberdina dakoguz, baina prest gauz laguntzeko eta denpora dekogu bebai, eta antzen momentuen hori garrantzitsua da. Gure emisioa laguntza gaino ez da. Jarri ginen kontaktuen udaletxiegaz, mankomunitateagaz eta gurutz gorriarekin bebai. Telefono bat sortu dugu, 688-73-4-9-9 eta helbide elektroniko bat bebai. gernikazaindu@gmail.com. Hainbat bolondrezen elkarlana kudeatzeko 5 lantalde sortu ditugu. Zentralita, 688-73-4-9-9 zenbakian eta gernikazaindu@gmail.com helbide elektronikoan mota anitzetako deiak eta emailak jasotzen ditugu. Galdera, duda eta informazio argituz eta partekatuz, donazioak kudeatuz eta gainerako elkarte da sareekin elkarlana antolatuz. Testuen sormena eta itzulpenak. Kanpo komunikaziorako eta argitaratu beharreko testuen sormen eta itzulpenetan dihardu lantalde honek. Logistika. Osasun gomendioak errespetatuz, maskarak, bizerak, amantalak eta busoak ekoiztu eta banatzen dituzte. Kolektibo eta elkarte desberdinek, komertzio eta enpresek egindako donazioen bitartez, materiala sortu eta entregatzen dituzte. Bestak beste, 300 maskara kaltzada egoitzari. Gainerako egoitza eta ospitaletara 900 maskara eta 25 eskularru. 122 eskularru korreoseri. Barrutialdera plastikozko dina alauak pantaiak egiteko. 60 maskara udaltzaingoentzako eta beste 25 garbiketa langileentzako. 110 amantal eta gutxinaka gero eta gehiago. Zaintza emozionala. Talde honek konfinamentu egoera luze honetan bereziki txarto pasatzen duten kolektiboak identifikatzen dute. Pertsona nagusiak, dependentziaren bat dutenak, inguruan gertuko familiarik ez dutenak. Telefono bidezko harreman baten bitartez, pertsona hauekin konfidantza espazio bat sortzen dute. Horrela, beraien behar izanak ezagutuz. Honen erakusgarri, sareko 2 bolondrez Gernikako gurutze gorriarekin kolaboratzen dabiltzatela da. Herritarrak oro har. Eta azkenik, izugarrizko lana egiten ari diren Gernika zainduko kideak. Beraiei ere, bere esparrua ematen diete. Bestak beste, sufritu dezaketen karga mentala arintzeko baliabideak martzan jarriz. Eta azkenik, komunikabidea eta sare sozialak. Talde honek, Facebook, Twitter eta Instagrameko kontuak kudeatzeaz gain komunikabide desberdinekin kontaktuan dago. Sarearen lana eta prestutasuna ezagutarazteko. Gernika zainduzetik antolatzeko deize zabaldu nahi dugu, herrize antolatzeko eta sariek sortzeko da modu honetan bi herrizenadek izen herritarari lagundu alizeteko. Da parte hartzeko modu asko dauz, da gitxigaz asko lortu leikela badakigu. Orduen guk lantalde ezberdine dekoguz, da honetan parte hartu leike, baina bebai alda lagundu, sare sozialatan guk argitaratzen dugu zen postak zabaldute edo partekatute, supermerkatu, portal, denda eta olakoatan gure kartela inkeute, eta norberan ondoan bizi diren auzokidien berri ukinde eta honen egoeri zelakoa dan jakine da guri komuniketa. Orduen Gernikarge guztizeri deialdiz zabaldu nahi dotzague, parte hartzeko, laguntzeko eta danon aportazioagaz herriz zaintzeko. Eta egunotan kriston elkarlana ikusi dugu da zoriontzekoa da, eskertzekoa da, eta esker berezize emon nahi dotzague gure lanien lagundu dozkuenari, komertzio, eragile, norbanakoei, eta hemen gauz, da hemen jarraitzuko dugu laguntzeko prest, gure telefono zenbakize 688-73-4-9-9 da, eta e-maile gernikazaindu@gmail.com. Da zaindu gaitesan alkar, zaindu daigun Gernike eta Gernikarrak, eta eskerrik asko.